Gabon daizuela guztioi, Belgikako justiziak hala ebatzita aske geratu da Carles Puigdemont, Kataluniako presidentea, eta gauza bera egin dute arekin batera Bruselan dauden 4 kontseilarien kasuan ere, hori bai deklaratzeko beste zita bat ezarri diete azaroaren 17 hain justu. Eta mugitu antzean daude urak Katalunian, zalantzarik ez da, Podem Katalunia ere bada horren adibide, Podemosek Kataluniako egoeraren aurrean izan duen jarrera medio ezadostasuna adierazi baitu Albano Dante Fatxin, Podem Kataluniako idazkariak eta dimisioa ere eman du gaurkoan. Nazioartean albiste dena berriz, IES fiskala da, izan ere Paradise Papers edo Paradisuko paperak atera dira argitara eta filtrazioek azaleratu dutenez elite politiko eta ekonomikoa jomugan egongo litzateke. Gai horiek eta beste zenbait kontu dakartzagu segidan titularretan. Belgikako justizia Carles Puigdemont presidentea eta arekin dauden 4 kontseilariak aske utzi ditu bart, kautelazko neurriak ezarrita. Espainiako Auzitegi Nazionalak haiek atxilotzeko agindua eman ondoren, atzo goizeko 9etan aurkeztu zuten beren burua epailearen aurrean deklaratzeko. Modu horretan, abenduaren 21 hauteskundeetan parte hartzeko moduan izango dira eta PDK gainera dagoeneko iragarri du Puigdemont aurkeztuko duela zerrendaburu gisa. Kataluniako plazak eta kaleak jendez gainezka bete dira beste behin asteburu honetan, Cuixart eta Sánchez eta gobernuko 8 kideen askatasuna eskatzeko. Per tant, una mobilització que ha de ser de grans dimensions i que expliqui per nosaltres i davant d'Europa per què estem indignats amb l'empresonament dels nostres governants i per què exigim la seva llibertat. Que l'estat espanyol ha d'aturar la repressió contra bona part del poble de Catalunya, que s'ha d'alliberar aquests presos, que no es pot aplicar aquest article 155, que és una vergonya democràtica. Gainerakoan, abenduaren 21ko hauteskundei begira daude alderdi politikoak eta Albano Dante Fatxinek Podem Kataluniako idazkari nagusiak dimititu egin du gaur Madrilgo bazkideekin dituen tirabiren arira. Este partido cuando se fundó y cuando muchos de nosotros y nosotras nos apuntamos porque dijo que había que combatir el régimen del 78, que había que romper el candado del 78. Esto lo repitió Pablo Iglesias durante 2 años. La semana pasada veíamos cómo, en vez de hablar del régimen y del candado del 78, Pablo Iglesias hablaba de los consensos del 78. Eso es un giro de 180 grados en la política de un partido. Y yo como secretario general he decidido que si me he apuntado a una organización que defiende unas cosas y ahora defiende exactamente las contrarias, por coherencia no puedo seguir siendo secretario general de esta organización y por eso, cuando acabe la rueda de prensa, dimitiré como secretario general y también de militancia de Podem Catalunya y de Podemos. Bihar amaituko da koalizioak aurkezteko epea eta Katalunian Komuk iragarri du parte hartuko duela Xavier Domenech aurkeztuta zerrendaburu gisa. Ehunka lagunek bat egin dute atzokoan Iruñeko udaletxe plazan Espainiako gobernua Kataluniarekin erakusten ari den jarrera gaitzetsi eta batik bat 155. artikuluarekin Nafarroa ere mehatxatzen dutela salatzeko. Gure esku dago geroa bai EH Bildu eta Nafarroako aldugu, ELA Lab, ESK eta Esteilas, CGT eta N eta 3 sindikatuetako hainbat ordezkari bertaratu dira erabat beteta zegoen udaletxe plazara elkartasunaren irudia erakustera. Bilboko manifestazioa jarraituta, Nafarroak ere ezetz esan die irmoki Espainiak hartutako neurri errepresiboei. Alderdi Popularra eta UPN etengabe ari dira gureako gobernu zalantzan jartzen eta etengabean Madrili laguntza eskatzen diote. Ez egonkortasuna sortzeko eta Nafar herritarren onurazi ere duten aldaketak oztopatzeko. Beraien hauteskunde porrota ez barneratzetik eratortzen dira jarrera horiek. Eta ildo horretan berean UPN eta PP zuzeneko mehatxetara pasatu dira. Nafarroako gobernuarekin bukatuko dukeen 155. artikulua aplikatzeko aukera izatu. Eta Bizkai eta Gipuzkoako 13 herritan izan dute atzokoan aukera herritarrek gure esku dago kantolatuta Euskal Herriaren independentziari buruzko galdeketetan beren botoa emateko. Gure herria izan behar da gu nahi duguna, Euskaldunen nahi duguna. Ez kanpotik inposatu dizkigutena, orain dela egunka da urte hasita. Gure esku dago hasieratik lan handia egin duela edonor etortzeko, neutro mantentzeko, edonork eman dezakela erabakia bere iritzia. Uste dugu 16 urtetik gorakoek, 16 eta 18 bitartekoek ez dakitela botoa eman dezaketela, baina aukera daukatela.
eta jendeak ere ezetezko boto eman dezakela, eta uste dugu ere jendea estela animatzen ezetz esatera, baina libre dela baiet edo ezetz esateko. Guretzat da beste ariketa bat erabakitzeko eskubidearen aldarrikatze lan horretan edo defentsa horretan. Bada, duela 4 urte egin zen gizakatea Durango eta Iruña arteko bezalako mobilizazio bat, simbolikoki balio handiagoa daukana, azken finean gaur erabiltzen ari garen tresna botoa da, boto papera eta urna, eta hori dira demokraziaren oinarria, eta orduan simbolikoki badu ere garrantzia. 21.000 lagun izan dira ariketa horretan parte hartu dutenak, bataz beste deituta zeuden herritarren 13%. Herri batetik bestera alde nabarmena egon da, Leioan, Erandion edo Getxon 10%aren bueltan ibili baita parte hartzea, eta Galdakaon 13%an ibili bada ere, Ibarrangelun 50%ra iritsi da. Elantxuben 50%ra, Otxandion 50%ra eta Areatzan 50% puntura. Emaitzak gora bera, mesfidantzak uxatzen eta konplizitateak josten ari direla adirazi du Zelai Nikolas gure eskudagoko bozeramaileak, eta hurrengo erronkak ere zehaztu ditu herritarren ituna lantzea, erabakitzeko eskubidea edukiz betetzeko. Guk herritarrok agertu nahi dugu, zergatik erabaki nahi dugun, gure arrazoia jarri nahi ditugu mahai gainean, eta horietan oinarrituta eskatuko diegu zilegitasun, beste maila bateko zilegitasuna duten alderdiei, sindikatuei, eragileei, beste kultura eta gizarteko talde guztiei, zilegitaz hori josten hasteko eta herriari eskaintza bat egiteko, herri ituna guztion artean josi behar dugulako. Guk zubigintza lan horietara egiteko konpromisoa badugula, iruditzen zaigu guk mahai gainean ipintzen ari garela danon etorkizuna dela, ez zuzen ere antzinak igual ez gaitu batzen, baina etorkizunak danok batzen gaituela, danok izango dugula gure iritzia emateko aukera. Eta dei bat egiten diegu eta prestutasun osoa elkarrekin lan egiteko, eta gaur etorri ez badira, beraiekin lasai solaz egiteko, eta beraien arrazoiak ere gurekin partekatzeko, eta bide hori elkarrekin jostea. Hori da importantena, bidea elkarrekin egin nahi dugula, eta gure esku dagoen guztia egingo dugula hori hala izan dadin. Danontzat, toki erosoak sor ditzagun, konfiantzak erein ditzagun, denon artean herri honen etorkizuna erabaki dezagun. Ostegunean hasi eta larunbatera arte milaka saski prestatu ditu herrigorak Ablitasen antolatutako herrilanean. 3 egunez, 100 voluntario bertaratu dira herri kooperatiban ipinitako karpara. Saskia prest, datozen 10 egunetan zerrendak eskariz betetzeko deia egin dute herrigorakoek. Elkarretaratzea deitu dituzte bestalde Lizarran eta Gasteizen bi sexu eraso salatzeko. Ostiralean arratsaldeko 8etan egingo dute protesta Lizarran Foruen plazan. Herriko mugimendu feministak salatu duenez, emakume bat jipoitu eta bortxatu baitzuten urriaren 31ko gauean. Gasteizen ere beste sexu eraso bat izan zen joan den astean ostiral goizean, 4 gizonezko emakume bat etxebizitza batean sartu eta taldean eraso egin zioten. Gasteizko udalak indarkeria matxista kasuetarako duen protokolo aktibatu du eta bihar ordu laurdeneko elkarretaratzea egingo dute plaza berrian eguerdiko 12etan. Arratsaldean ere mobilizazioak egingo dituzte mugimendu feministak deituta. Gaur eguerdian hartu du lur Iruñeko aireportuan Frankfurtetik zetorren Lufthansa airelineako hegazkinak. Airelinea alemaniarrak hegaldi erregularrak eskainiko ditu hemendik aurrera Noaingo aireportuan eta Frankfurten artean nazioarteko hiriekin konexioa erraztuz. Astero joan eta etorriko 4 hegaldi izango dira Iruñeko aireportuan. Good afternoon, I hope this message finds you well. I have redrafted the draft of your Russian clients. The LLP is effectively ceased. Can you kindly make sure that this goes as quickly as possible? This is confidential. They would take their Bermuda company and re-domesticate the driver's tax reason. There was Panama Papers, but then we soon realized this is something big again. IES fiskalarekin lotutako eskandalu berri bat ere badugu. Albiste gaur, Paradise Papers ala paradisuko paperak argitara ekarri baitituzte. Ikerketa kazetaritzaren nazioarteko partzuergoak 100.000 agiri publikatu ditu eta iaz Panamako paperekin gertatu bezala elite ekonomiko eta politikoa zipriztinduko duen informazioa aireratu du. Ikerketan parte hartu duten hedabideen arabera, historia osoko IES fiskalari buruzko filtrazio handiena da Panamako paperak baino are garrantzitsuagoa.
Filtrazioak azaleratu duenez, Ingalaterrako Isabel Bigarrena erregina, Juan Manuel Santos Kolonbiako presidentea edo Madonna eta Bono musikariak daude nahaztuta agiri berri hoietan. Xavier Trias Barcelonako alkate ohia ere tartean dago, berak frogak faltsutzat jo dituen arren. Paradisuko paperetan ageri direnak ofizioz ikertuko dituela iragarri du gaur Espainiak. Cristobal Montoro ministroak aholkulari fiskal eta juridikoei eskatu die paperetan nahaztutako iruzurgilei ez laguntzeko. 7 milioi euro daude ezkutatuta paradisu fiskaletan, Alemania, Frantzia eta Erresuma Batuko ekonomiak batuz gero hori adina. Ezinezkoa da kopuru zehatza zein den jakitea, baina hori da gaia aztertzen ari diren kazetari eta ekonomistek kalkulatu duten diru kopurua. Beña Gaztelumendik irabazi du Maule Leistarreko final aurrekoa, bertsolari txapelketa nagusian, 694 puntu eta erdi bildu ditu Añorgatarrak, eta azaroaren 19an Amurrion egingo den final aurrerako zuzeneko pasea eskuratu du. Hemen plazarik plaza, hau da hau jende jasa, Benitok zion gixara, guzen bat garen ez dakit baina, gero ta gehiago gara, guzen bat garen ez dakit baina, gero ta gehiago gara. Gainerakoek datorren igandean Durangoko final aurrekoan gertatzen denaren zain geratu beharko dute, Aitor Mendiluze, Iñaki Apalategi, Jo Maia, Miren Amuriza, Miren Artetxe eta Oian Aiguaran ariko dira kantuan eta Maia Ugaldek egingo ditu gai jartzaile lanak. Eta kirolen mundura jauzi eginda Pedro Martínezen efektua nabaritzen hasi da Gasteizen. Entrenatzaile katalanaren eskutik Baskonia pultsua berreskuratu du eta asteburu ezin oparoagoa borobildu dute arabarrek. Euroligan Panathinaikosen aurka garaipen historikoa erdietsi ondoren, ACB Ligan Malagako Unitajaren kantxean irabaztea lortu dute.